Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Euskal kulturaren eta uraren arteko harreman eder eta intimoa adibide hidronimiko ederrez beteta dago. Eta uraren euskal agentziaren Tantak podcastean ez dugu galdu nahi, ez eta galdu behar ere. Izan ere, balio handiko tresna pedagogikoa da hidronimia. Paisaiaren eraketari eta urak Euskadin duen garrantziari buruz irakasteaz gainera, inguratzen gaituen lurraldea sakonki ezagutzen laguntzen digu. Uraren presentzia erabakigarria da gure paisaien konfigurazio fisikoan, eta beraz, aspaldidanik izan da Euskadin arretaren eta azterketaren xede. Hain da garrantzitsua hidrologia naturala, bizitzarako funtsezkoa, ezen urgorputzen identifikazioa eta kokapena belaunaldiz belaunaldi transmititu baita. Euskal hidronimoen adibide ona dugu Urberuagako bainuetxea, gaur egun abandonatuta badago ere. Podcast honetan, horien historia ezagutzera gonbidatzen zaitugu. Uraren edertasuna ez ezik, Euskadiren historian eta kulturan izan duten eragina ulertzeko. Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Euskal Hidronimia. Historiaren etimologiaren eta irudimen dosi handien ondorio dira Euskadiko uren izenak. Euskal Hidronimia, geurea. Ubilla Urberuagako bainuetxea zena leku magikoa da, historiaz betetakoa. 19. mendean eraiki zuten eta bainuetxe elitista bihurtu zen. 27 gradurainoko temperatura zuten ur biokarbonatatu eta nitrogenatuen propietate terapeutikoei esker. Tradizio handiko Bizkaiko bainuetxe bakarra zen eta leku guztietako pertsonak hurbiltzen ziren ongizate eta sendaketa bila. 80ko hamarkadaren hasieran uholde kalte larriak eragin zituzten eraikinean, ordea, eta jabeek bainuetxea ixtea erabaki zuten. 1983 arte, botilaratze zentro gisa mantendu bazen ere, finantza egoerak behin betiko ixtera behartu zuen. Gaur egun, naturak irentsi du jauretxea eta aura ia magiko ematen dio horrek. Tratamendu gelak zutik daude oraindik, baina saguzar kolonia handi baten babesleku dira. Tantak eskuratu ahal izan duen 1890ko mediku albumaren arabera, Urberuagako bainuetxeak 4 eraikin zituen aldi gorenean, galeria itxiekin lotuta, eta 2 zubik zeharkatzen zuten Ubilla ibaia. Deskribapenean adierazten denez, ohe bateko, 2ko eta 3ko 264 logela zituen guztira. 400 pertsona hartzeko modukoak. San Joan bataiatzaileari eskainitako kapera batez gain, kasinoa eta estazio telegrafikoa zituen ekipamenduaren artean, garaiko wifi konexioa. Gune osoa Santa Ageda izeneko iturriaren inguruan diseinatu zuten, izen bereko iturburuan, ur minerala kontsumitzeko. Balneoterapiako instalazioak honako hauek zituen: zurrusta saila, lurrun edo berogailu bainuetarako saila, eta arnasteko gasak askatzen zituzten 3 iturburu emaritsuenek, Santa Ageda, San Joan bataiatzailea eta San Justo izenekoak. Lainoztatze gela eta ur minerala arnasteko gela ere bazituen bainuetxeak. Luxuzko establezimentua zen. Beraz, apopiloek hartu nahi zuten esne freskoa ere hauta zezaketen, barrutiko behi, ardi eta aker aziendari esker. Ur nitrogenatuen, bikarbonatatuen, Bizkaiko markinako Ubilla Urberuagako bainuetxe handia, esaten zuen garaiko publizitateak, eta sari ugari eskuratu zituen bainuetxeak nazioartean. 1878ko Parisko erakusketa unibertsalean ohorezko aipamena lortu ondoren, segidan etorri ziren sariak hurrengo urteetan. 1883an eta 1889an urrezko domina erdietsi zuen Bartzelonako eta Parisko erakusketetan urren ez urren. Frankfurten 1881an eta Nizan 1884an egindako erakusketetan berriz zilarrezko domina.
eta 1882ko Bordeleko erakusketan ohorezko diploma besteak beste. Denboraldi ofizialak ekainaren 15etik irailaren 30 arte irauten zuen hasiera batean, eta kasinoaz gain, garai hartarako aisialdirako eskaintza erakargarria zuen. Paseoak, galeria eta lorategi ikusgarrietan barrena, zalgurdiak alokatzeko edo Ubilla ibaian nabigatzeko aukera besteren artean. Anekdota gisa, Miranda de Ebroko kontzentrazio esparruko soberako presoak barneratzeko lekua ere izan zen bainuetxea. Laburbilduz, historiaz eta xarmaz betetako lekua da Ubilla Urberuagako bainuetxe zaharra. Garai batean, ongi izate eta sendabide bila zebiltzanentzat bake eta luxuzko babesleku izandakoa. Orain, abandonatuta dagoen arren, leku berezia da oraindik, eta edateko uraren iturri baliotsua da Artibai arrorako. Horiek horrela, edateko uraren eskasia dagoenean, iturburuak, hornidura indartzeko baliabideak izateko aukera ere badute. Kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskadiko urbideskak, bertako pertsonaiak, topikoak, ur ondarea, hori guztia eta askoz gehiago, uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun ditzakezu.